Kaixo guztioi, miren egainan nauzue, Hernaniko Polikirolderiko monitorea. Eta gaur hitz egingo dugu haurrei buruz. Nola lagundu gure seme alabei beraien koordinazioa hobetzen. Bale? Goazen ba. Koordinazioa esaten dagunean gauza asko etortzen zaizkigu burura, ez? Baina zer da? Nola definitu dezakegu? Koordinazioa berez da mugimendu eraginkorrak egiteko gaitasuna. Eta horiek guztien artean daude indarra kontrolatzea, intentsitatea, orientatzea espazioan, sinkronizatzea besoak, hankak, entzumena eta besoak, oreka, gauza asko, bai? Eta esan dugu, izan daitekeela. Beraz, ikusten duzuten bezala, bizitzan behar ditugun mugimendu guztiak dira. Baina denak berdinak dira? Ez, oso daude. Mugimendu finak, hau da, mugimendu txikiak, zehaztasunak behar dituztenak, eta nolabait mardulak, hau da, gorputza dar, osoak implikatzen dituzten mugimenduak. Salto egitea, korrika egitea, horrelako gauzak. Haurraren adinaren arabera, gauza sinpleagoak edo zailagoak egingo ditugu. Adibidez, guretzako ate bat irekitzea oso erresa izan daiteken arren, haur txiki batentzako mundu bat izan daiteke. Beraz, saio honetan hainbat ideia emango dizkizuegu eta honelako materiala behar izango dugu. Baldin badaukagu, plastilina. Bestetik, papera, margoak ez baldin baditugu, kolore desberdinetako poligrafoak, komuneko papera, sukaldeko katilu bat, eta ohea, adibidez, pelatatxoak baldin baditugu, baina, azken fina, etxean ditugun gauzekin, gauza asko egin daitezke. Gure lehenengo erronka, 1-5 urte bitarteko haurrentzako da, eta horretarako komuneko papera erabiliko da. Egingo dugu gaztelutxo bat. Alde laua erabiliz, hasieran erres izan dadin. Gogoratu, helduak izan behar gehala ereduak erakutsi ze ikusmenaren bitartez asko ikasten dute gure seme-alabek. Bigarren pausu bat, erabiliko dugu makurdura dagoen aldea eta jarri dezakegu zentzu honetan, bigarren hilera. Beste zentzuan, eta azkenekoa adibidez zutik. Eta horrela, beraiek, atzak eta ikusmenaren bitartez, eraikinaren oreka lortu behar dute. Bigarren ariketa oso erresa da eta oso disbertigarria izan daiteke gure haurrentzako. Hartzen dugu margo bat, edo poligrafo bat, eta papera. Paper bakoitzean borobil bat egingo dugu. Eta izango da handia. Eta barrutikan margotuko dugu. Oso ondo. Gero hartuko dugu beste folio bat eta beste kolore bat. Eta margotuko dugu beste borobil bat, berdez. Beste batean urdinez. Eta beste batean hori. Eta horrela, 4 folio egingo ditugu bakoitzek. Orain hartuko ditugu gure borobil guztiak eta jarriko ditugu lurrean.
Zertarako dira borobil hauek? Hurrengo jolas bat egiteko. Eta izango da gure twister. Azalduko dizuet zer. Gure twister jolasean badago ruleta txiki bat. Baina hemen berezia izango da. Aurrei laguntzeko beraien atzak eta koordinazio motor fina lantzea hartuko dugu honelako papertxo bat eta egingo dugu pelotita bat. Eta zertarako izango da? Orain, jolasa izango da. Begiak itxita, aurrek bota behar dute pelota, eta erortzen den kolorean eskua jarriko dugu. Gero, beste eskuarekin adibidez botako dugu, eta horrela joango da. Aurrak berak erabakitzen zer jarriko dugu. Probatuko dugu. Gure twister jolasa behar bada egokiagoa izan daiteke 5-10 bitarteko aurrentzako. Baina tira, probatu ezakego baita ere 1-5 urte bitartekoekin. Marrazkiak ere egin ditzakegu 5-10 bitartekoekin, baina izan daiteke pixkat zailagoak. Beraiek adibidez, kopiatzea kanpoko zuhaitz bat, edo botila bat, edo pentsatzea gauza batetaz eta hortaz saiatzea marrazten. Ez da oso ohikoa edukitzea gure plastilina, aurrei pila bat gustatzen zaien material bat. Eta aprobetxatu dezakegu baldin badaukagu, txikia naiz haundila izan, haundila baldin bada egin ditzakegu eroikin eta animali desberdinak, gauza desberdinak. Baina gutxi baldin badaukagu, aprobetxatu dezakegu forma desberdinak ematen. Adibidez, txurrito, fin bat, bai? Eta luzea. Eta saiatu ahalik eta perfektuen egiten. Edo soka moduko bat, apurtu gabe, horrek arreta landuko die pila bat, baitari zehaztasuna atzekin eta beraien indarren kontrola. Soka bat baldin badaukagu, aur hauekin egin dezakegu baitare adibidez soka horren gainetik ibili. Hanka bat justo bestearen aurrean jarri eta bere gainean ibiltzen joan. Edo egin dezakegu baitare hanka bat eta bestea gurutzatu. Horrela, lantzen dute oreka, koordinazio mardulan. Koordinazio mardularekin jarraituz, ibiltzeko era desberdinak imaginatu eta egin ditzakegu. Hona hemen gure elefantea. Karramarroa. Eretsugea. Txakurra edo gatua. Aurreraka eta atzeraka. Zergatik ez? Alde batera eta beste aldera. Horrela gaudela mantentzea beso eta hanka airean, bai, alde berekoak eta kontrako aldekoak ere. Orain saskibaloia. Paper bat hartu. Pelota egin. Katilloa hartu. Eta kanasta.
helduagokoak diren aurrekin egin ditzakegu hegazkinak. Gu txikitan egiten genitunak, beraiek ere egiteko aukera dute. Edo pajaritak. Hegazkinak egiten lortzen dugu zehaztasuna lantzea, dena egon bardalako ahalik eta berdintsuen, irudimena landu eta gero divertitu. Gogoratzen dituzue gure malabareak? Bai, malabareak hobe da egitea pelotekin, baina ez baldin baditugu, hartu ditzakegu paperak eta pelotatxoak egin. Hasiko gera lehenik eta behin 2 pelotekin. Eta txikiei oso zaila egin dakieke pelota gora bota eta bestea pasa. Bai? Egin dezakegu lehenik eta behin eskua bata besteari itxatxi eta, klaro, aldekotasuna lantzeko beste aldea ere egin dezakegu. Ondoren, 2 pelotak esku batean. Eta nola egiten da? Aurrean dakagun pelota, goraka bota, eta erortzen dagoenean, segituan bestea bota eta hartu erortzen dagoen. Nahiko zaila da, baina hasiko gineke pazientekin. Bi pelotak kontrolatzen ditugunean esku batean, ja 3 erabili ditzakegu. Eta izango zen, goraka bota, eta esku berdinarekin hartu beharrean, hartuko nuke bestearekin eta bestea bota. Eta hartuko nuke gero bestearekin. Bai, hau izango zen mugimendua beti atzean, eta aurrean dagoena pasatzen dugu. Hemen lantzen duguna da ikusmen eskuko koordinazioa. Bai? Eta, gogoratu hau oso zaila dela. 5-10 bitarteko aurreentzako bideratuago dagoela, edo aurrerago, baina txikiak saiatu nahi baldin badira, saiatu daitezela. Saiatu ezinoiz bronka botatzen eta beti zoriontzen. Baldin badakazute benetako pelota bat, hobeto. Bai? Gogoratzen zeate gure diaboloaz? Sinistu ala ez? Oso ariketa divertigarri eta osoa da gure aurrentzako. Lantzen dugu esku hanken arteko koordinazioa. Koordinazioa esku eta ikusmen artean. Baita hanka eta ikusmen artean ere. Eta esku eta hankak. Gero denbora ere, espazioa, abiadura, gorputz osoko mugimendua. Koordinazio fina eta mardula. Baietz osoa dela. Guazen ikustea pixka. Lehenik eta behin, adibidez, hasten da normalean horrelako kolpatxoak egiten. Bai? Eta izan daiteke baita ere beso guztiak mugitzea. Ezberdintasuna finagoa eta mardulagoa. Bai, hemen besoen arteko koordinazioa dago. Orain, hanka ere sartuko dugu. Karo, oreka ere behar izango da. Ikusmena, oreka, besoen indarra. Salti un banquillo. Tal vez necesites nuevas lecciones. Repite conmigo. Hakuna Matata. Eta horrela,
Gutxinaka, aurrek, irudimenari emango diote, eta beraien koordinazioa hobetuko dute pila bat. Gure txikiei baita ere, ohiko bizitzan, oso erabilgarria egiten zaie, ateketako manillak mugitzen ikastea, edo pestilloak irekitzen, horrela ere, barruan gelditzen baldin badira, nolabait esan da, beraien beldur horiek kendu ditzakegu. Gero ja, esan dagun bezala, sokak erabili ditzakegu bai beraien gainean ibiltzeko edo soka saltuan ibiltzea. Bai, mugimendu osoa egiten, sokarena edo herria. Eta ja, helduagoak diren aurrekin, pisokak erabili. Aurrei pila bat gustatzen zaie ohe gainean jolastea. Egin dezakegu salto txikiak egitea eta zoru ez egonkorra denez, beraiei lagunduko die oinetako sentsazioak nabaritzen eta oreka mantentzen. Egin dezakegu bi oinekin, oin batekin gainen gaudela zer hartu eskuekin, bai? Egia esan gauza oso simpleak azkenik 10-18 urte bitarteko aurrekin kirolak egitea komen itzaten. Kirol desberdinak, jolastu pila bat, baita ere, eta, etxean egiteko, ez zaikei gustatzen erabiltzea, baina antzekotasun gehien izan dezake jolas bat izan daiteke lagui. Lagui, zutik zaude, ematen du partidu baten barruan zaudela, eta horrelako. Edo baita ere egin ditzakegu mahai jolasak jarduera fisikoak egiten. Adibidez, partxiz bat, edo hobeto, tipo oka jolasa, erortzen zean kasilla bakoitzean abdominalak egitea, edo koordinazio ariketa bat, edo saltoak, gauza divertigarriak. Beraz, gogoratu, saiatu egiten beti erabilgarriak izan daitezkeen mugimenduak, ohiko bizitzara transferitu ahal izateko. Eskailerak igo, korrika, jaitsi, gauzak hartu, bota, horiek danak oso sinpleak izan daitezkeen arren, oso erabilgarriak dira aurren gaitasun fisikoak garatzeko eta modu orekatsu batean ezitzeko. Beraz, goazen danak kirola etxean egitera eta disfrutatzea.